eusek aurkezten du Jolasak eta Solasak. Ikusi makusi. Bagoaz bidaian, ez da bidai luzea, baina ordu pare bat izan da ere, luze egiten zaioa deieri. Oporretan goazenean ere horrela ibiltzen gara, ikusi makusika. Aita, asko falta da. Ikusi makusi, zer ikusi, ikusten, ikusten, ikusten. Gauza bat hasten dela, utzi pentsatzen, zetakin. Zubie. Ez. Zuaitze. Hori da, dei, oain zure txanda. Ikusi makusi, zer ikusi, ikusten, ikusten, ikusten. Gauza bat hasten dela,